Familia, zorionak, Euskadiko 23ko txapelduna. Egun polita zuentzat, taldea oso aktibo ibili baita. Bai, karrera ondo eman deu, Niko oso atake hon bajo du, eskapada ona behakin du, eta bueno, ja beha aurren genula, atzen laser jungea, finisherrek hartu du pixua, eta gero mandubin indartsuna jungeanen, bai Gantzabal, bai Ikertanik onden, eta ja gure bazta jolastu ditu. Zuen zaitugu ikusi, bagenekien bukaerako, esprinteako gordetzen ari zinala seguru, bena Samuren arazo hori oso hurbil izan dezue, zu hor lazka honiai harrapatzea izan dezu, baina ez dezue 2 segundo horiek gero lotzea lortu. Bai, egia esan Samunko indartsu jo du, gutaldeen Iker Gantzabal danik onden, Ikerre gorak aprobatu du, baina gero harrapatin du eta nik esprinteako gorde dut. Bigarren, alere. Bai. Hemendik aurrea Euskadiko txapelketa lortuta, ekainan sartuko gea, estatuko txapelketak begira dauden, baita Nafarroa ere. Bai, esan ezun bezala, ekaina jabete potentea da beti ez, Nafarroko itzulia eta Espainiako txapelketakin, eta bueno, alik eta ondo nahiten saiatuko ga. Zorionak. Ni esker.